Oñatiko txipistin programia ezauketako aukeria izango dugu gaurkuan. Ze helburu dako txipistin programiak? Jatorri ezberdinetako aur eta nerabiei, Oñatira etortzen dian aur eta nerabe horreiri integrazioan lagunketia, bestiak beste. Hori, ez da zerbitzu barrixa, Oñatiko udalak oinala 14 urte, sortu ebelako zerbitzu hori, Oñatiko Euskara eta Hezkuntza Sailak, baina izena bea barrixa da, eta gainera azkenengo 3 urtietan gorakadia izan da, 16 urtetik gorako neskamutikuak, jatorri ezberdinetatik etorri dian neskamutikuan gorakadia izan da, eta horrepe eragina eduki dago hemen zerbitzuan, eta beste zitzaile bat gehiago jarri daue. Hola, purtxo bat, ze handitan kontauta, Igor, zeuk seguru hobeto azalduko dozula, zer da berez txipistin programia? Txipisten programa da jatorri anitzeko Oñatiarrai zuzendutako programa bat, eta dako 3 helburu nagusi, diala batetik euskara informala lantzia, ume honek normaltasun osoz komunikauala izatea euran lagunekin da kalian, bigarrena euskara formala ero akademikoa lantzia, azkenean ikasketetan hizkuntza ez jakitia oztopo bat, hortan lagunketia, eta hirugarrena integrazioa Oñatin, bere adineko gainerako gaztiekin. Mai, esan dugu, azkenengo 3 urtietan gehitu inala, ez da 16 urtetik berako umeetan erabien leku desberdinetatik datozen kopuru hori, eta zeure kasuan esaterako, Oñartian bi ezitzai egondia, 3. bat kontratau da udalak, zeu zara 3. hori Mai, eta zeu adibidez, zeuk egin dozu lana, etorri barrixekin, ez da? Bai, hori da, nire kasuan, nirekin dauzen aurretan erabia dia, oin gutxi etorri dianak, orduan nik eurakin gehiago lantzen dut, nivela euranak kokatuko 0 mailan, orduan gauza basikoak. Gehiago ikendu hilabetiak, koloriak, asteko egunak, orduan gehiago da oskotasuna lantzeia, kontzeptu basiko horreik barneraketako eta ikasteko. Zeure kasuen berriz, Igor, umiak aurrak dituzu, ez da? Bai, aurrak, baina hemen ja denporatxo bat doiazenak, eta bat emato beste baita hemen jaixotakoa. Tonekin helburua hemen perfila batez beda, ikasketetan laguntzeko. Azkenean euskeraz berbaiteko dako eremu bakarra ume honek eskolia da, etxian da ez dako laguntzeko aukera, horren hemen lagunketan txau, bai etxeko lanak iten, bai bertako fitxak intaola, euskera maila, euskera formalero akademikoan maila bat hartzen, gero ikasketetan bulkada bat emunteko. Eta hori kendu bai jolas bidez, ero baita batez bez entrauta, ariketak iten, bosa batena, etxeko lanak iten, Zure kasuan, Igor, hemen San Juan Kaleko egoitza honetan izaten dituzue basai horrek, zeure kasuan Maili? Bai, nina hau bide barrietan euskaltegiko gela baten. Hor da udaletxean gela bat, eta udaletxeak dakon lokal bat, eta bertan ikendu saioak, edo baita asko guk gizon laikendu jolasan bidez eta kanpoan baita ibiltzen gara. Eta gero esango dugu hori, 3. talde bat dauela, ja apurtxo bat adinez nagusitxoak dianak? Bai, hori da, ondala gutxi arte gauzen 2 talde, zala ni neuen umiakin, eta gero beste begiralde bat eguen nerabiakin. Azkenean ume pila bat etorri di azkenengo urtetan, eta ja, ikusik eben 3. begiralde bat hartzeko biharra. Eta ikusik perfila zentu zian, erabaki geben sortzia 3. talde bat, dala Maili dakona, dala 0 mailako umiena. Horren Maili gartzen dago etorri barritxa dianak, izan aurro izan nerabe, eta ja gutxineko maila bat hartzen dauenean, dala euskera elkarrizketat eruen alizatia, ja pasaiten dian ere gana, ero amaiana, dala nerabien begiralia, jazteko bestelako salanketa sakonauak iten hizkuntzai dago gizonez. Nerabiak berriz, beste txoko baten, gaztelekuen oten diaukorrez baldiman hau. Ezeu komenta duzu, Maili, apurtxo bat, hasi berrixekin zelako esperientzi izaten da izan be, leku barri batera datoz, hizkuntza barri batekin topo egiten daue? Bai, oso zaila izaten da baita. Azkenean, eurabe batzuk egiten daue, eurean bilurrak, euren oztopua, kultura barri batekin txoke bat baita kasu batzutan. Eta nire aldeti beha azkenean badauz-kasuak, batzuk igual bakixenak igual gazteleraz. Baina beste batzuk badauz etorri denak Saharatik, o beste herrialde batzutatik ez dakixenak ez euskeraz, ez gazteleraz. Orduan horrekin komunikaitea be bastante zailagoa da, aparte eura dakoin bizitzia eta dana kontutan hartuta. Eta uste dut gainera, ikastetxiekin be harreman zuzena badakotzuela. Bai, iten du urte hasieran kokapen bilera bat, azkenean udaletxe, ikastetxeak iten dabe matrikulazio horri jaso, iten du udaletxeekin konpartibo azkenean, iten du taldegatziak, eta gero iten du bilera bat eurekin, ikusteko taldegatziak muteko xauketara, eurak ezetozko bat umea goitzan egoera zeinan gutxi gora bera, eta gero irueko bagoitzan bukaran iten du ebaluazio bilera bat, ero jarraipen bilera bat. Eta gero hortik jasotako informazioakin, guria, eurekin kontrastautakoakin, iten du boletin batzu bete eta euren etxeta abialdu, gura zuepe irakurteko. Eta ze jatorrikidatik datoz, ze kontatu apurtxo bat, Saharatik, nondik gehiago? Bai, ni badako kasua Saharatik, o bestela beste gehienak
Paraguai, Nicaragua, Errepublika Dominika Republikana, hola, gero igorren kasuan beho dauz batu txinatarrak eta hola, baina neriak horrei dia lekuak. Senegaletik badako familia bat, neska bat, baina... Arabiarrape baita komentekin usta zuen? Bai, batez be, nire gotena batez be arabiarrak eta Amerikarrak. Gero Afrikarrak maik esan dauena, nik justo bere bi anaiarre badakot, baina salbu espena dira. Bi txinatar, bi afrikar eta beste dana dira arabiarrak eta Amerikarrak. Eta zeure kasuan, Igor, zeuk zerbitzu honetan badakot zapurtxo bat esperientzia, zer da ikusi dozuna ona etorri dian neskamutiko horreikin, apur bat hemen irakutzi dozte zuenakin eta apurtxo bat, denpori aurrera fan nala, zer da eurak lortzen dauena? Una torrilla. Hemen nik osetuen prozesua aukiotume gutxi aukiotola etorri barrizak eta zerotinekin hasi dianak, eta aukiotunak prozesu ikuset izan dela, hasieran xok baten mogan dauz, pasoien dago hilabete pare bat tristen mogan, isilik, ez dut ondegan ez da naturala espazio urandako, bai hau eta bai herritxa eta dana. Eta poliki azten dira remontatzen, eta pinika da ja motibaiten eurapet, ez gero eta izkuntzako eta hobeto zauketan, herritxa, gentia, eta ja goruntza faten dira, eta pinika ikustezu gaina adin honetan umiak bestako jondiokan kanpotik etorri dan horren distantzia hori, erosan natural hartzen dago eta aldean. Horren politia esaten da ikustia zela doian, txertaketan taldean, eta pininka aurrea doian. Gero hizkuntza barneaketia, umian arabera. Batzuk oso askar, kusitume batzuk urte betian ja ondo jende baina berba, eta ez datzuk igual moteltxu hau. Baina danape ondo, adinona da hizkuntzatik azteko. Eta purtsu bat orduan esperientzia hori positiboa, ez da? Apur bat gizarteratzeko eta... Eurabe azkenean herrixan inklusio baten muteko, eurabe euskera barneraketan badaue oinatin herri euskaldun badalako, baina gainera dauen porzentajia baita euskera mailan oinatin, askoatik errezketan da gauzak eurabenetan jenteakin, euren adineko jenteakin integraiteko eta... Eimikin gauz, beak 6 urte ditu. Eimi, zuri guztak inxatzu, ona etortia? Bai. Zer da hemen geixen guztak inxatzu nahikia? Linzera jolastu. Eta zer da hori? Kartan bezala modukoa. Orduan linzera jolastia, hori asko guztak inxatzu, eta bestela ze gauza geixau? Jolas geixau. Ez hemen jolas asko dakotzu ez, da? Bai. Baina jolastu bakarrik ez, hemen ikasi behiken dozu olako ariketak eta iken dituzu, oina adibidez zer da iken zabitzena? Nabiliten... Idazten zabitz? Bai. Eta, samurriken dituzue? Bai. Ezke gainera dakotzue Igorren laguntzia, ez da? Bai. Asko laguntzen dutzu Igorrek? Bai. Eta gustora orduan? Bai.